Galtzagorri elkarteak Euskal Herriko Unibertsitateko Hizkuntzaren eta Literaturaren Didaktika Sailarekin batera eta Eusko Jaurlaritzako Hizkuntza Politikarako Sailburuordetzak diruz lagunduta, haur eta gazte literaturari buruzko ikastaro osagarriaren 4. edizioa antolatuko du. Ikastaroak Eusko Jaurlaritzaren Hezkuntza Sailaren homologazioa dauka eta 75 orduko iraupena izango du 5 bloketan banatuta. 45 ordu presentzial eta 20 ordu ez presentzial hartuko ditu. Aurten, ikasle berriei aukerak errazteko, Gasteizko Hezkuntza eta Kirol Fakultatean egingo dira eskola presentzialak urtarrilaren 11an hasi eta maiatzaren 3 arte. Asteazkenero, 5etatik 8etara. Gainerako orduak, online modalitatean, bloke bakoitzari dagokion lanari lotutakoak izango dira. Irakaskuntzan diharduten maisu-maistrei, hezkuntzaren munduko profesionalei, hezkuntza nahiz giza zientzietako ikasketak egiten ari diren ikaslei, sortzaileei, bibliotekariei eta gaian interesa duen edonori dago zuzendua. 30 ikasleentzat dago tokia. Helburua, bitartekariak haur eta gazte literaturan trebatzea da, haurrak eta gazteak irakurketara zaletzen lagun ditzaten. Sormenari bidea irekiz, teoria zein praktika uztartzea eta jakintza transmisioa euskal adituen eta arituen eskutik egitea. Aurreko edizioetako ikasleek ikastaroaren ikuspegi zabala nabarmendu dute. Gai ezberdin asko jorratu direla diote eta gai horiek guztiek ikastaroa aberastu dutela. Lanerako baliagarria egingo zaiela azpimarratu dute. Zuk ere parte hartu nahi duzu? Eman izena azaroaren 7tik abenduaren 2 Galtzagorri elkartearen webgunearen bitartez. Onartuak izan direnek abenduaren 12tik 19 egin ahal izango dute matrikula.